Kaixo egunon, bueno, eguerdion ja. Zer da, argazki edo bideoa? Bai, bideoa da. Hola! Aupa! Hola! Hola! Jo, artisten aurpegia daukazu edano. Kaixo! Kaixo! Zer egin guztu gaur? Antzerkia! Zeri buruz da? Pirritz eta porrotz Amuma Josepinaren baserrira doa solgetan. Bir zenterrerat. Bueno, Akita. ba, suerte ona, Eskerrik asko. Ez duzue behar, Ez duzue behar. Gaude Euskararen alde. Hemen gaude Euskararen alde. Hemen gaude Euskararen alde. Zudeko zene da Paul da beste zure taldekoak. Arantzadi, oso ondo. Zuek egin duzue? Iratzen Jo, zelako lana. Oso ondo. Eta gainera derein hori nire izeko da. Bai,
Galtzerdiak. Galtzerdiak! Gona. Gona! Txanoa! Txanoa! Oso ongian esan du, eta bukatzeko praka. Baina hemen ez dago ezer, oso ongi! Ja, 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 ja. Ai, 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 zelako perdiko mina, ai, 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 hau mina. Ze astokila zaren porrotz, umeko itxedue, ai, ai, ai. Lasai neska, soka honekin, zamu bat erdileike eta zeu izango zara lehenengoa dilindilinka. Dilindilinka barantzaka, dilindalan ziguruak. Dilindilinka barantzaka, dilindalan ziguruak. Hanka aurrera zoa zerura, hanka atzera da popa gora. Hanka atzera zoa zerura, hanka atzera da popa gora. Amuma, amuma, lapurretan hainbeste ur egoteko. Zenbat euritan nahi hauzi duen ezta? Igerilekua dara zareiketa. Entzun, entzun abestia. Ni euritan da baniz, egingo nuke zure zure hartzuriz. Lurrera erortzea esatu, gaude egitaren amorizatike. Venga, vamos! Ni euritan da baniz, egingo nuke zure zure hartzuriz. Lurrera erortzea esatu, gaude egitaren amorizatike. Hor ikusten duzun hori, ez da lakua, padura baino. Amuma, padura, getxoko polikiroldegia. Paduran, igerik eta nahiak eta neu biok alkarregaz egiten dugu. Zer dinozu amnesia daukazu edo burutik jota zagoz, amuma? Hau da Marie, ni burutik jota zera fadura barik, fadura. Fa, barik, pa. Eta gero hor da bizpiza, gora eta bera, emaitzak txarrak izan direla eta benetan gaurko bio gehiago ikasi beharko dabela. Bestela gorriak ikusi beharko dabez. Zer dino, pisa? Gita nahi dauela, batek jahi, hi. Kontuz, guazen harira eta arkitzo, ingurunean padua da, zuan. Thank you very much, eskerrik asko nahi. Gere saiakitea importantea da, baina egunero ikestie bebai. Bueno, hor konpon, Maria Anton. Eta zer da Pablo? Josepa! Erdu eta kontau, entzun!
Ahoskotasuna lantzen da bela gero. Laguno, zera ezetziakin iaz Bilbon izandako bertsolari txapelketa txapela noren buruen topauenan leku. Bai horixe gero, lekue txapela irabazi eban, eta txapela bere lekue dauka lekuen buruan. Beraz, etxan lekue ederto baten erabiliko dau txapela buruan. Bera, txapelduna izan da. Orduan zera txapela buruan eta ibili munduan, ezta? Lekue abizena hauai kakalaztea. Bai horixe, neupe berbakaz horietan nabil. Zeuek be animatu zaitezen. Ederto pasatuko duzue eta Zer da hori? argazkiak aterako dudaz. Arratsaldeon lagunok, arrantzalean ozue. Hementxe, Urdaibaiko ezetasunean, Pare bat egun egongo naiz arrantzan egiten, leku aparta da eta. Indarrak hartu behar dodaz, berriro be, Europako iparralderantz joateko. Beraz, elikatzeko arrainak harrapatu behar dodaz. Aurrerantzean be, zu onkida eta laguna izatea gustatuko litzaidake. Bueno, banoa, agur, bidea luze eta pausua labur. Ahaztu zai, hain da polita euskaraz mintzatzea. Txoriek itxerriten nireak egin du. Bueno, baina deno gara naturako partaideak, ezta? Bueno, baina kontuz. Arranoak euskeraz berbetan. Bakinetxo bat ikusteko jaio gara gero. Arranoa, ete dauka paparrantza txangorririk. Batek jakin, orain bertokoa izan ezarren. Euskeraz berba egin daikiago, ezta? bai horixe, hor dago hizkuntzen aberastasuna ba, begira. Berzenterreko biologoek uztailean Eskoziara doaz arrantzalet zituen bila. Bertatik, hau da Eskoziatik, dozena bat zito egatzen dabez. Urdaibaira, bir zenterrera,
handik arantz joaten dira. Baina kontuz, badakizue denak ez direla heltzen hilik suertatzen direlako bidean. Batzuk tirokatuta,